Bueno, urrengo gaiari heldu behar diogu. Hau ere, oso gai mamisua eta jende askori eragiten diona, batez ere gazte jendeari. Zarautz, herria erosteko edo etxe bizitza bat alokatzeko, denok dakikon moduan, herri garestia da. Gazteek aukera gutxi dute herrian bertan gelditzeko, eta aldi berean urtearen buruan, udako hilabeteak enduta bintzat, etxe asko utxik egoten dira. Horren aurrean, zein da zuen alderdi edo koalizioaren asmoa, eta 11 bateko ordezkaria hasiko da orain honetan, Jon Mendizabal. Bueno, egia da, zarautzen etxea oso garestia dagoela, eta arazo bat oso handia dena, eta batez ere guri gazteoi afektatzen duguna, ni barne. Guk uste dugu etxe bizitza babestuaren modeloa alokairu babestuaren izan behar duela, ez da? Zeren, pentsatzen dugu, pertsona bat dago, behar batzu dituena, etxe bizitzaren beharra duena, guazen, alokairu babestu bat, alokairu babestu batera sartzera posibilitatea ematea. Baina, urte batzuk pasata, pertsona horren egoera ekonomikoa hobera egiten badu, uste zuzenena dela, beste pertsona batei haren egoeran edo okerragoan zegoenean, aukera bera ematea. Bukatu zen. Imanol Lasa, Eusko Alderdi Jeltzalearen proposamenak zeintzuk dira etxe bizitzaren arazoari irtenbidea emateko? Lehenengo datua. Momentu eta Eusko Jaurlaritzak datu basetan, etxe biden 1.500 bat zarauztar daude etxe bizitza baten zain. Eta bidetik askok eta askok eskutzen izan duen bezalaxe gazteak. Horren inguruan, zenbait proposamen, esan dut, nun ibiligea ilegal den. Batez ere, Xalberdinen, eta Wander esan duten bezalaxe, plan oso importante bada, eta hor, behin betiko onarpena izan du ja dagoeneko, beraz, orain abian jarri behar ditugu tramite guztiak eta azkartuz. Bigarrena, ustet, azkenengo ikertetaren arabera, zeirun bat etxe bizitza utz zeudela zarautzen, eta horren inguruan, zarauzko udaletxeak etxe bizitza tasatuen ordenantza eta lokalak etxe bizitzak bihurtzeko ordenantza bat onartu zuela. Eta gure proposamena da Lanpardo kalean, azken portu inguruan, proiektu berri bat egitea, 60 etxe bizitza berezi bat izango dutenak, eta uste du gaina bidegarria izango dela, beste jabetza udalarena delako. Bildu koalizioaren izenean, Juan Luis Illarramendi. Badakigu zarautzen etxe bizitza lortzea ia ezinezkoa da. Gaztearentzat, gehien bat. Udalak arlo horretan ezer ez du egin. Begiratu hori jo, Zumaia, Aia, danak aidia etxe bizitza egiten. Hemen pasaitu denbora honenak, betire enpresaioakin, Salbardineko asuntunekin, betire mai inguruan asuntuak nola baite altzatzeko eta proiektu horiek aurrea bideratzeko, baina gatu da, guain, krisi egoeran, esan dut bezala Imanolek, oan hasiko gea gauz horiek aurrea bideratzen. Usten dut ez dela sinistukoa. Gure aldetikan, behingoz, udalak hartu behar du bere arduraz tema honekin. Nik baino egindakoan beste 10 segundu geratzen zaizkizue artean, Patxi Elola. Alokairu eskua da gure apostua, alokairu eskua orokorrian, eta etxe bizitza utzekin ere, badago etxe bide lehen aipatu duten bezala, araututa nola alokairuz har dezaketen etxeak. Baina itxuraz jendea ez da animatzen, badago eskaera askoz gehiago, orduan bete behar hori nola hala mugitu arazi behar dugu. Badago gure alderdiak Eusko Jaurlaritzan proposamen bada lantzen ari da, eta publiko jarri da alegazioak egiteko, eta arautuko du nola eta etxe bizitza zarrak utzak daudenak, izuna ez, impuesto bat jartzen, justifikatzen ez bada, zergatikan ez dan alokairuan jantzen. Arrazoia izan daitezke,
salbentan jarrita dakaela, arrazoiak izan daitezke, arazon batzuengatikan zenide batzu zaitu behar dituztela. Arau hau, legebiltzarrea jungo da urten bukaerako, eta espero dugu beste alderdiek ere onartzea. Lantuta dago. Arralaz ezker batua, Andoni Bergore. Gure aldetik ere, eta ja ikusgarria da, zetik orain denak babesten dugu alokairu soziala, eta ikusi besterik ez dago, azken 20 urteetan, 25 urteetan, zarautzen zenbat etxe bizitza indian alokairuzkoak. Nik uste Aralar ezker batuak sartu zenean behartu zuela pixka bat, Kortazarkoa bere osotasunean izan zedila alokairuzkoa, eta horatu nahiko nike Jon hire alderdiak, leheno ea zenak eta orain amika bat denak gogorintzuela hori eusteko eta ez dedin alokairuzkoak izan. Eta Kortazarren inguruan badaukat jakineko nuke ere bai PNV eta Bilduren iritzia zindan, benetan hor alokairu sozialaren alde egiten dezuten edo beste intentzio bat daukazuten eremu horretarako. Eta etxe utzen merkaturatzeko, hor errolda bat egintzen, 2008an hirigintzatikan Ualdok eramaten duen departamentutik egintzen ikerketa bat eta atera ziren, zarautzen badirela 680 etxe bizitza utz. Eta ordenantza fiskaletan ere jarrita daukagu etxe horiek rekargu bat izango dutela 150-koa. Kontua da, araudia aldundiak egin behar duela, o diputazioak egin behar duela, deklaratuz zer dan etxe utz bat, eta hori pendiente daukagu da. Rafa Olaizola. Bueno, etxe bizitzan arloan, zarautzen sartzegeanean ikusten dugu zen izan da, bete dana, ez da? Sartzen gea, zarautza horiotikan guti bera, eta 1.200.000 euroko luxuzko pisuak bakarrik egiten ari dira momento hontan. Hori da, zarautzeko hain arte egiten ari diran etxe bizitzak. Benetan, penagarria. Orduan, zentzu horretan nik uste baita eta berriro bueltatzen naiz lehenkokoan esan da, urte asko galdu diala ez egin gabe, zenbat eta zenbat gazte jende eta esan gaztiak ere jun behar izan duela Zumaira, Orioa, kolonia osua daka Orion, Zarauztarrak izugarri pila dao Zarauztar Orion, baita ere Aizarra Zabalea, zenbat jende, eta orduan ikustet udaletxetikan eta argi dao ez dela eman beharreinako erantzuna. Beno, gai interesgarri honen inguruan, 5 minutu eztabaidarako nik nahiago nuke bigarren monologo txanda bat izatea baino elkarrizketa zenbat eta biziagoa orduan eta hobe, ezta? Elkarri hartu gaina lasai, oilategia gehiegizko baldin bada, ni horretarako nago. Bale, euskitze, laga orduan, hazingo nau. Alde batetik Andoniri esan, bai arrazoi dula Kortazar behaiek aurkeztu zutela, proposatu zutela, baina ez aztutzian besteak ere anginela. Partido Sozialista Euskadiko Eskerra. Eta gogoratzen bada ere, aurreko legealdian Partido Sozialista Euskadiko Eskerra Ezker Batua eta Partido Popularra izan zirela hori proposatu zutena. Dana esateko. Eta bestaldetik Jose Luisei, behare aditasunez esan dit, nire bai, Jose Luis, ezta? Joali, bueno. Denbora izango jau ikasteko. Esan, aipatu dekela lehen, 12 urte damakitela zinegotzi, eta proposamen edo proiektu ertainak ere ez ditugula egin. Eta gero, guen kontan aipatuek, udalak ez dula ezer egin. Markatu za, ibildukoa iz, eakua, ea bildu o eakuak parte zeratenak 12 urte hauetan agintzen onditu. Eta gu, oposizioan egon gaitu 8 urtean. Beraz, zerbait zuek ere, zaman hartu zazue, zerbait, hombre. Bueno, Juan Luisek inguruko herriak aipatu ditu, ikusi Aia, Orio eta herriko herriak nola dauden, hor alkatea EAJ-PNV-koa da, beraz, ematen du zerbait ondo egiten dugula. Esateko, esan guk proiektu guztietan ere alokairuzko etxebizitzaren alde egiten dugula, baino egia da baita, eta hor ordenantza guztietan buruka berezi bat egin dugula, etxe bizitzak zarauztarrentzat izateko. Hau da, proiektu guztietan herrian erroldatuta 10 urtez jarraian egotea edo kasu batzutan 15 urte aldizkako. Eskatu dugu beti hori baldintza gisa eta uste hori ere nabaritu egin barrola. Kortazarren inguruan Andoniri erantzun, esan ezin dala ezetxore agindu, dano dakun bezalaxe Kortazarreko eremu hori momentu honetan epaitegetan dagoelako.
ikusiko dugu zer gertatzen den eta horren inguruan erabakiko dugu. Baina orain ezin da ezitxo ere agindu herritarrei hor zer egingo da. Nik Imanoli erantzuneko nioke, beste batzutan epaiak ere egoten direla pendiente, baina PNVek bere jarrera adierazten duela, era guztitara, eta dut zait hemen ere herritarrak merezi dutela jakitea PNVek eta bai Bildurire galdetu diot, ze postura daukaten alokairuzko etxe horien inguruan. Nik uste garantzizkoa dela, benetan apustu egingo duten, zetik esperantza guztia daukate epaitegiek azkenean arrazoi emango diotela Zarauzko udaletxeari eta hor alokairuzko etxeak egitea posible izango dela, prozedimentua ondo segitu zelako. Esan, Kortazar aipatu dugu, baina udaletxe honek ere martxan jarri dituela ekimen bat ere bai Itsasmendin, Itsasmendi auzoa eta peajearen artean ere 25 bizitoki egiteko. Baita ere, Amilubi edo orain brigada dagoen parean, ikastolaren frentean, trenbidearen beste aldean hor ere badagoela egitasmo bat ere etxe babestuak eta alokairuzkoak egiteko, eta amaitzeko ere, hemen ere gune bat izendatu dela, justu dia supermerkatuaren aurrekoa ere bai, ekipamendu bezala, alojamentuak egin alizateko edo bizitekiak egin alizateko gazteentzat edo behar duten guztientzat. Eta beste galderatxo bat, ja ez dakit, aukera didakekin Imanol erantzuteko, baina esan dek Lanpardoko aldapa horretan etxeak egitea planteatzen duzutela, ez dakitena da nondik hori zona berde bada, zona berde hori etxez betetzen duzute, pentsatu duzuten zona berde hori nun rekuperatuko duzutena. Ez hor ondo daki, gaina bi etxe bizitza daude, bat utzita dagoena leheno eparen inguru dana, beste blokean hor ikastolak gaur egun zerbitzu bat dauka, uzaten duguna da hori lurgune guzti horiek eta edifizio horiek eraikuntza horiek udaletxeetanak direla, hori bota, gaina jabetza gurea dela, beraz errezatea itezkela hor 60 etxe bizitza babestuak. Hori krisiaren egoeran. Bueno, gure koalizioak aurreneko gauza nahi duen udal tresna bat sortu, baina bere indarrakin. Gure printzipio nagusiak izango litzateke, adibidez, herriaren hauskondea mugatu, oraingo ere mura, ja laster mentirare igual jongo gea, etxe utzen kudeaketa serio batin, sakona, eta alkiler soziala lehentasun jarri. Guk dana diu alokairuko momentum, presio alde honetik alokairuko etxebizitzak egitea. Momentum. Presio alde. Nik lehen Andonik nire alderdiari buruz esan duenari erantzuteko, ez? Egia da, baina nik uste dut hamaika batek erakutsi duena dela badela autokritika egiteko kapaz eta berrikuntza ere naiz da aurretik gobernuan egon berrikuntza ere eskaintzeko gai. Orduan, uste ez dela inoiz berandu, bide zuzena zein den hartzeko, ez? Modeloak denborala aldatzen dijoaz eta. Gero bestalde, aipatu dira hainbeste proiektu, ez? Gure programan baditugu aldapeta, Errota Berri Zubia, Horreza eta Salberdin, ez? Lanpardokoa, 60 etxe bizitza. 1500 erroldatuntzako, euskeri bada, ez? Ez baino beto bai. Baina nik uste hemen denok gainera gobernuan egongo direnak eta guztiok egin behar dugula apustua Salberdin aurrera eramateko. Azken finean 1000 etxe bizitza inguru izango dira eta erdia babestutakoak. Hau da, 500 inguru 1500 erroldatuentzako. Beti apostuan eta beti apostuan gabiltza. Urtero legislatura bakoitzean eta hasieran proposamenak egiten ditugunean beti berdina itzen da eta lehen esan dudan bezala emaitzak horrez. Nik uste generazio bat galdu dela, 20 urtetik 35 sarteko generazio bat galdu ditugula Zarautzen bizitzen jarraitzeko, ezta? Eta hori penagarria erautsi zaigu eta benetan impresioa da eta emaitza hala ikusi dugu nolabait Zarautz geldirikan egon dela azkenengo 10-15 urte hauetan. Ikusten duzu zen nolako errespetu dioten elkarren hitzari, niri ez diat lan handirik eman nahi nonbait.